Kaixo, Gehasi naiz, liburuzaina eta Elgetako liburutegiko arduraduna. Elgetako liburutegia liburutegi publikoa da. Liburutegi publikoak espazio ireki eta demokratikoak dira, nun ez da benaxola norbanakoen adin, jatorri, hizkuntza, egoera ekonomiko edota gaitasunak. Bertara edonor sartu leike eta bertako zerbitzuak erabili. Geruta aukera gehiago diruaren menpe dagozen mundu honetan, liburutegi publikoetako sarbideak eskubide bat izaten jarraitzen dago eta ez privilegio bat. Horrez gain, aukera berdintasuna sustatzen dabe hezkuntza, aisialdi, kultura eta trebetasun, prestakuntza baliabideak eskainiz, bertako bilduma, zerbitzu eta ekintza anitzen bidez. Horregaitzik herritar guztientzat, baina batez be gizarte talde zaurgarrienentzat bai izaleizke ate bat ezagutzarako eta gizarte parte hartzerako. Gainera, inklusio soziala eta kulturala bultzatzen dabe eta pentsaera kritikoa eta herritartasuna sustatzeko babesleku dira. Laburbilduz, liburutegi publikoak herrigintza sustatzen dabe, desberdintasunak gutxitzen ditue eta danontzako mundu bat sortzen laguntzen dabe. Elgetako liburutegia, liburutegi publiko badanez, aipatutako ezaugarri horrek danak barne hartzen ditu, eta komunitatearentzat eitzen dugu lan, baina komunitatetik eta komunitatearekin. Gertutasuna oinarri hartuta. Bide horretan, elkarrizketarako, elkarrezagutzarako eta elkarlanerako egitasmo eta dinamikak sortu eta sustatzen ditugu. Eta herritarrak dianez oinarri, norbanako kritikoak garatzeko baliabideak eskaintzen dugu herri hobe bat eraiki asmoz. Aniztasuna, aberastasuna danez, iturri desberdinetako informazio, ezagutza, trebetasun eta esperientziak partekatzeko topagune bat da liburutegia. Elkarrengandik eta elkarrekin ikasiz eta hasiz aurrera itzeko elkargune bat. Astrotopaketak, interesgune desberdinak gai desberdinei buruz, giza biblioteka egitasmoa, eskolarekin dakaguzen lan hildo desberdinak, edota herri hezitzaieko eragile aktibo bat izatea dira besteak beste lan horren adibide zehatzak. Eta beste barik, herritar danok gonbidatzen zaituztegu liburutegira hurbiltzera eta bertatik bertara ezagutzera liburutegiak eskaintzen dituan aukerak. Danon artean Elgeta hobe bat eraiki daigun. Biziposa konpainia honian, errespetua, empatia eta konplizitatea gailentzen dian mundu bat amestu eta elkarrekin eraikiz bide itxia dela esango nuke.